ama piano jole, txikitatik edoski du musika. Berak, biolina hautatu zuen, ondoren batuta. Iruñeko Gazte Orkestraren zuzendaria da orain. Amsterdamen, orkestra zuzendaritza ikasten duen bitartean. Toki batetik bestera mugitzen da, musikarengatik gidatuta. Musika klasikoa, aspergarria ez dela erakutsi nahi du. Gaur, Mirari Etxeberriarekin solasten dugu. Kaixo, Mirari, zer moduz? Kaixo, Miren. Kontaidazu, nondik datorkizu musikarengatiko pasio hori txikitatik pentsatzen dutez? Bai, izen ere nire ama musikaria da, piano jolea, eta ni txikitan hasi nintzen pianoa jotzen, eta berehala hasi nintzen biolinarekin baita ere. Eta gero Iruñan ikasi dut biolina, eta orain orkestra zuzendaritzara pasa naiz. Zenbat urtez jo izan duzu biolina? Orain ditut 25, hasi nintzen 6 urtekin, orduan urte asko egia esan, nire bizitza ia osoa musika ez inguratuta egon da. Eta orain instrumentua alde batera utzi eta batuta hartzera animatu zara, zergatik aldaketa hori? Izan zen oso pixkanaka, Iruñeko kontserbatorioan biolina ikasten ari nintzen bitartean, nuen lagun talde bat, eta oso ondo moldatzen ginen, eta nik probatu nahi nuen bakarrikan jakiteagatik nola zen orkestra baten aurrean jartzea. Eta asko gustatu zitzaidan, eta oso progresiboa izan da. Nik inoiz ez pentsatu zuzendaria izan nahi dut baizik eta jun naiz gauzak ikasten, eta orain ari naiz zuzendaritzako karrera bukatzen, orduan bai gustatuko litzaidake hortaz lan egitea. Amsterdamen kontatu didazu ez zarela... Bai, oso diferentea, baina asko aportatzen dit baita. Orduan, Iruñako Gazte Orkestra den hau, sortu genuela orain dela 5 urte, oraindikan proiektuak egiten doaz, eta ni etortzen naiz proiektu horietarako. Bai, izan ere, 20 urterekin sortu zenuen orkestra gazte hau, 2017an, nolakoa da jende gaztearen orkestra zuzendari izatea erronka bat, ez? Azkenean erronka bat izango da, ez delako jende profesionala, jende gaztea delako baizik. Nik uste dela hori gure orkestraren berezitasunetako bat, ze normalean zuzendaria da esperientzia asko daukan pertsona bat, autoritate bat daukan pertsona bat, eta beti gazte orkestrak baita daude beste organizazio batez antolatuak. Baina gure orkestra da guztiz autogestionatua, guk egiten dugu dena, guk erabakitzen dugu zer jo, nun jo, eta nik eramaten ditut entsaioak, eta noizbenka ekartzen ditugu irakasleak formakuntza gisa gure musikarientzat. Baina bai, da esperientzia ezberdina, baina nik asko ikasi dut proiektu honekin, pertsonalki eta musikalki biak. Zergatik nola bururatu zitzaizun proiektu hau sortzea eta ze helbururekin? Nik asko jotzen nuen orkestan. Niri asko gustatzen zait orkestan jotzea eta ez dakit pentsatu nuen, hori esan dizudan bezala, espektatibarik gabe probatzea nola sentitzen zen han egotea. Eta probatzen duzun momentutik eta gustatzen baldin bazaizu ez duzu askatu nahi, da oso sentsazio berezia. Zenbat partaide ditu orkestrak? Iritsi gera eszenatokien izatera 60tik gora, orduan nahiko handia da. Eta geroztikan jungera plantillak aldatzen eta jende asko pasa da gure orkestratikan ze irekiak gera. Eta Iruñako Goi Mailako Kontserbatorioko musikariak dira gehienak. Eta orain ari gara egiten bestelako proiektuak txikiagoak, kamararekin eta beste musika mota batzuekin kolaboratzen. Eta baita ere hori pixka bat desberdindu nahi gera orkestra tradizionaletik. Bai.
Eta irizpideren bat, bete behar da, orkestraren partaide izateko? Ez, irekia da, guk, bai, hori kontserbatorioko ikasleen artean ahotsa zabaltzen goaz, eta nahi duena etorri daiteke. Eta orain hasi gera baita, Iruñeko Gazte orkestra txikia egiten, 14-18 urtetik bitartera, adibidez jaso musikalean parte hartu dugu, eta hori proiektu pedagogiko oso polita da, bai. Bai, hori galdetu nahi nizun nolakoa izan zen esperientzia hori, jaso musikalean lan egitea? Bai, beraiek daukate proiektu oso polita musikala eta oso aberasgarria da, ze baita da ideia berdina, gazteek egiten dutela dena hasieratik bukaerara. Orduan, gure musikariak hori involukratzea baita oso polita da, eta hori, gazte hauek igual guztiak ez dira musikariak, eta gureak bai, orduan, interkambio hori egotea baita ere oso interesgarria da. Eta orkestrara itzuliz, ze adintartiko jendea dago, guztiak nafarrak dira, ala beste erkidego batzuetako jendea dago baita ere? Nafarroko jende asko dago, eta gero baita beste erkidegotakoak, Euskal Herrikoak, eta Errioxakoak, eta baita urrunagokoak ere. Ze Iruñako Goi-Mailako Kontserbatorioan pixka bat toki guztietako jendea dago. Orduan guk ez daukagu irizpiderik oraingoz, eta bada 18 urtetatik aurrera sartzen direnean eta bukatzen duten arte nik 25 ditut, naiz zaharrenetakoa orain. Talentu asko ikusten duzu nafar musikarien artean? Bai, talentua eta batez ere gogoak. Eta gauzak egiteko energia eta predisposizioa. Eta hori beste tokietan ez dago hainbeste. Ze hau da musutruk dena, eta horrelako proiektuak aurrera ateratzea oso polita da ikustea. Bai. Kontatzen zenidan zuen orkestra ez dela ohiko orkestra bat bezalakoa, ez da beste musika estilo batzuk nahasten dituzuela. Konta idazu ze musika estiloak sartzen dituzue? Bueno, egin dugu denetarik, egin dugu bideojokoen musika, egin dugu rapa. Aurrekoan Gaiarren egiten dugu Gabonetan kontzertu bat, eta aurrekoan kolaboratu genuen Iruñako 3 talderekin, Ibilbedi, Burutik eta Eskabideanekin, eta egin genuen moldaketa sinfoniko batzuk, eta guk azkenean nahi duguna da publiko gaztea gure kontzertuetara etortzea. Zegu gazteak gera, eta musika klasikoa askotan zarkituta gelditzen da, eta hori aldatzera gatoz pixkat. Zer esango zenieke horrekin lotuta? Musika klasikoa aspergarria dela esaten duten horiei? Nik ulertzen dut, ze egia esan ikusten dezunean protokoloa ez zaizu asko gustatzen, kanpotikan ikusita. Baina barrutikan ikusita gustatzen da. Osea, oso zaila da kontzertu batean ez sentitzea gauzak, nire ustez. Orduan nik esango nieke etortzeko eta konprobatzeko benetan pena merezi duela zuzeneko musika entzutea. Bai. Eta nola egin daiteke jende gaztea musika klasikora erakartzeko? Bai, hori da galdera handiena, ezta? Orduan gu saiatzen gera gure gaztetasunetik ideia freskoak ematen eta ezberdinak, pixka bat, hori ez bakarrika musikalki, baina bisualki eta ideia izatea pixka bat ezberdinagoa eta horrela atentzioa kaptatzeko eta behin ja gure publikoan daudela, ja errazagoa da. Oso ambiente polita gertatzen da, ze ez daude ohitutak, eta orduan beti daude galderak eta iritzi berriak, igual musikariok ez ditugunak, eta bereiek esaten dizute, gustatzen zait asko honengatik, eta hori ere guretzat oso aberasgarria da. Emanaldi desberdinak egin dituzue, ez dakit zeinekin geratuko zinateke? Zeinekin geratuko nintzateke? Eske egin ditugu kontzertuak toki askotan, egon gera jaialdi askotara, musikara, egon gera Zaragozako auditorioan baita, baina gogoratzen naiz egin genuen kontzertu bat Iruñako Planetarioan, eta jo genuen obra bat deitzen dela Planetak, eta kolaboratu egunen, gu saiatzen gara kolaboratzen beti beste arte motekin. Orduan kolaboratu egunen dantzari batzuekin, eta hori izan zen oso polita, Iruñako Planetarioan jotzea. Zer nahiago duzu etxean jotzea, zure jendearen aurrean, ala atzerrian? Egia esan behar baldin badet, etxean. Bai. Atzerriak gauza asko ematen dizkit, eta asko ikasten dut, baino
sentitzen duzun gertutasuna etxean ez dago beste inon. Bai. Suposatzen dut Mirari pandemia garaian gaizki pasa zenutela, ezta? Bai, izan zen bastante gogorra jarraitzea egiten kontzertuak, baina gogoratzen naiz pandemiaren urte berdinean lortu genuela eta izan ginen orkesta gutxienetarikoa Euskaldunan kontzertu bat egiten. Eta gero hurrengo urtean egin behar genuen beste kontzertu bat, baina kanzelatu zitzaigun ze eduki genuen COVID kasu bat orkestan. Orduan, beste munduan gertatzen dena, gure munduan barruan ere gertatzen da, eta guk ere gaizki pasa genuen bai. Gainera, hitz egiten ari ginen aurrekoan, pandemia garaian jendeak derrepente baloratu zuela pila bat musika eta beste entretenimendu motak, eta derrepente konturatu zela, astras, baina nik hau behar dut nire egunean zehar. Orduan gu saiatu ginen hori pixka bat demostratzen bai. Bai, ere interesgarria izan zen. Kultura oso garrantzitsua da, ez, jendearen bizitzan eta musika baita ere beharrezkoa, ez da? Bai, oso. Niretzat da ezinbestekoa. Eta esango nuke jendearentzat baita, igual ez gara konturatzen zenbateraino, eta ez gara konturatzen, askotan entretenimenduarekin nahazten da, eta bada entretenimendua ere, baina pixka bat baloratzea eta ikustea zertan inbertitzen dugun gure dirua, gure denbora, hori ondo dator. Eta nolakoa da zuzendariaren gradu hori? Zenbat urte? Badira 4 urte, eta eske zuzendari batek jakin behar du pixkat denetarik. Orduan teoriko asko dauzkagu, gero pianoa jo behar dugu, biolina jotzen dut, gero haizezko instrumentu bat, historia asko, eta gero gure klaseak dira pianoaren aurrean, eta batez ere partitura ezagutzea eta analizatzea. Eta nola ikasten da batuta mugitzera? Bai, hori da azkenengo pausoa. Ze lehenengo egon behar du kristun prestakuntza ulertzeko zer egin nahi duzun partiturarekin, eta batuta azkenean da gestoa transmititzea mugimendua, osea, musika mugimenduarekin eta izatea bat. Orduan, zu hori talde baten aurrean egon arte ez dakizu nola funtzionatuko duen. Horregatik gure instrumentua orkesta da, gure instrumentua jendea da. Orduan, hori orkesta baten aurrean egoteko aukerak asko baloratzen dira. Eta zer dauka orain Gazte Orkestrak esku artean? Begira, ari gara egiten orain kontzertu benefiko bat, Asnova Fundazioarekin, eta etorri dira Ukrainiatikan irakasleak eta umeak musika eskola batetikan. Eta ari dira Nafarroan zehar kontzertuak egiten, eta gure baloreak defenditzen dituen proiektu bat da azkenean, eta interkambio kulturala ere guri ere interesatzen zaigu. Eta zuk pertsonalki non ikusten duzu zure burua etorkizunean? Egia esateko asko kostatzen zait nire burua imaginatzea, ze hainbeste inestabilidade dago mundu honetan, nik astetik astera pentsatzen dutela zer egingo deten, orkestarekin saiatzen gera urtero planeatzen, noski baietz. Baina pertsonalki nik musika egiten jarraitu dezakedan bitartean, hori da nahi detena. Eta zuzentzen, irakasten edo jotzen, edozein horietako edozein, ni poziki. Eta amaitzeko Mirari, gu euskaraz ari gara solasean, gure saioa hala du izena, solasean. Euskara erabiltzen duzu, orkestra barruan? Badaukagu euskaldun jende asko, baina erdaldunak ere, orduan entsaioak normalean erderaz izaten dira. Baina egia da, gure egunerokotasunean euskara asko erabiltzen dugula. Baita euskerazko musika entzuten dugu orkestraren artean eta orkestatik kanpo, orduan gure identitatearen parte da eta defendatzen dugu bai. Ederto Mirari eskerrik asko, espero dugu musikak zure bizitzan zehar soinu egiten jarrai dezan eta zuretzat arrakastarik onena opa dizuegu, mila esker gurekin egoteagatik. Mila esker, Miren, zuri.
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.